CaixaBankek babesten du. Atxiz, Osasuna. atxiz, Osasuna. atxiz. Osasuna. Ez duzu zertan osasuna esan behar. Badakit, baina atsegin dut esatea. Badakit, baina naitari naiz doministikuka. Ez zait hautsik sartu sudurrean. Eta zergatik egiten duzu doministiku naita. Ba, lorategiko atea itxi nahi dudalako. Oh, Bai, Bittor, etorkizuneko domotika da. etorkizuneko domotika. Ara, Lauratxo, nik ez dakiz zer den domotika. Eta etorkizuneko domotika are gutxiago. Ai, bagarbitu belarriak eta entzun. Badakizu historian zehar etxe bizitzak garatuz joan direla. Gizakia kobetan bizitzeari utzi eta egurrezko etxoletara joan zen bizitzera. Gero, harrizko etxeak sortu zituzten. Eta gaur egun ezagutzen ditugun etxe bizitza asko altzairu eta hormigoiz eginak daude. Gure etxea bezala orduan. Egurrez eta adreiluz egina. Eta kolore biziez josia. Hori da, Bittor. Baina aurrerapenak ez dira etxe kanpoaldean bakarrik izan, Barruan ere, hainbat gailu barri agertu dira. Garbigailua, hozkailua, berogailua, telebista, dutxa, komunak. Bai. Gure garaian ez genuen horrelako ezer, Lauratxo. Eta 20. mende amaieran domotika agertu zen. Gailu elektrikoak eta elektronika uztartzen dituen teknologia. Ez dut oso ondo ulertzen. Eta horrek zertarako balio du. Ba etxean ditugun tresnak aginten bidez urrunetik kontrolatzeko. Horrela, etxean ez bagaude, garbigailua edo berogailua piztu dezakegu. Nire asmakuntzen modukoa beraz. Eta nola funtzionatzen du? Ba, adibidez, neguan gaueko 9 arte etxeratu ezin bazara, urrunetik piztu dezakezu berogailua. Horrela, etxera iristean, goxo egongo da. Ederra! Eta gauza bera garbigailuarekin, eta beste etxe tresna askorekin. Hau oso interesgarria da. Lauratxo, uste dut, honi buruz ikertzen hasiko naizela. Ba, oso ondo iruditzen zaite, Bittor. Honela, gailu berriak asmatu ditzakezu. Bai! Baina, aizu Lauratxo, oso zaila izango da doministikokan funtzionatzen duen gailu bat asmatzea. Bittor, txantxazen! Aio lagunak, lorategira noa.